Maria, zer gabego, zer moduz? Oso ondo, baina ez deitu Maria Sole, Nola? Maria Sole sekaz eta jazta. Ondo, estresauta, beti bezala. Bai, lanetik atera naiz, pixkat berandu iritsi naiz, eta orduan, klaro, geratu naiz pixkat gehiago, rekuperatzen. Eta gero, digo, bazkartuko dut, korreka erostera janari, bazkartu dut, eta jazta. Eta gero navegadorean jarri dut zure helbidea, eta ting, olaino. Eta oso azkar etortzen da, oso erresa da, bai, erresa da, bizitzaren lekoa. Bai, izan aktorea, okabez, badago, nola hasi zinen mundu honetan. Bueno, pues, es que, a ver, naiz aktoresa, baina, es que txikitatik. Bueno, ni, a ver, ja txikia nintzenen, nik esaten hau, lehenengo gauza astronauta, izan nahi non. Ilargian beti ibiltzen naiz, baina, beste gauza bat gehiago, ez. Eta gero bestela esaten hau. Pues nik aktoresa, edo bestela abeslaria, edo idazlea, edo dantzari. Dantzari nahiko matraka naiz. Osea que dantzari ni por el forro. Eta, bueno, idaztekoa, ez zait hain ondo ematen, baina batez ere niri gustatzen zait antzerkia egitea, eta, bueno, claro, antzerkia, porque era lo que tenemos más a mano. Ez, baina, bueno, eta orduan nik eskolan beti esaten hau. Pues hori, laugarren kurtsoan, bosgarren kurtsoan, osea que ya... Bebeatxe. Edo primaria. Primaria. Osea, ya, pues igual bederatzi, 10 urtekin nik esaten hau. Nik Hollywoodeko aktoresa izan nahi. Eta orduan, jarri zidaten motez, izen horrekoaz, Hollywood. Eta Marisol deitu ordez, Hollywood. Hola. Eta nik beti, claro, orain esaten dut. Bueno, kita. Aktoresa, eta ja, berdin da, Hollywoodea pixka turruti, geratzen zek, ez da gidalako inglesa. Más que nada, Nik ez da. Pero pues berdin zuetan, Ez aipatu gustatzen. Inglesa. Nik pikin bat ikasi non, eta horrekin, bueno, umei laguntzen dira, pixkat, pero ez dela. Eta orduan, 8. kurtsoan, baina baita primarian, pues hor, nola izan zen, bai, gizon bat, etorri zen auzokoa, eta antzerki talde bat, egin nahi zuen. Eta orduan, bueno, pues eskolako batzuk, elkartu ginen, eta egin genuen La Real Gana. Eta da super gracioso, eta ni zein nintzen, bai, bueno, nintzen la novia, bueno, ezkondu nahi zuena, no? Eta, bueno, hori izan zen ere lehenengo inkursioa. Baina, lehen, nik ere bai, osea, bueno, pues, adibidez, primariako, bosgarren kurtsoan, hor neukan, andereño bat, frantsesekoa, oso enroiatu bazena. Eta beti esaten zuen, ostiraletan tokatzen zaigu frantsesa 4etan. Eta orduan ja supernekatuta diunden, eta aspertuta, kriston gogoak ateratzeko, ja hortik, eta orduan esaten zuen. Bueno, Marisol, azken ordu laurdena, atera, tontakerik egitera, edo gona nahi bezuna. Eta ni ateratzen nintzen hor, eta batzuetan abesten nuen, eta baina tontakerik egiten, hola, eta horra dena, superfarra egiten. Beste batzuetan abesten nuen, eta, bueno, pues horrela. Orduan, ja famatua egin nintzen klasean, eskolan. Ze, bueno, Marisol beti hor, no, horrelako gauzak egitera beti prest. Eta, bueno, baina ja 8. kurtsoan,
hori egin genuen antzerki hori, eta gero institutora pasatzean, eske, esan genuen, hombre, pues, antzerkia, niri gustatuko leitzaidake jarraitzea, eta, bueno, hor hasieran ez genuen ez ere egin, pero bueno, eta, bai, 3. kurtsoan, baina ja, instituton, oza, ja, 17 urte edukiko nituzke, edo, bueno, edo 16, irakasle bat, literaturakoa, kriston ona, bai, Fran, eta berak, talde bat egin nahi zuen antzerkikoa. Eta orduan, bueno, hor, apuntatu nintzen, pero que ya te digo yo, que eta orduan jarraitu genuen baita kouen egiten antzerkie. Eta orduan, bukatu zenean institutoa, esan non, talde bat egin behar dugu. Nik ezin dut bizi antzerkia egin gabe, eta aktuatu egin gabe, no? Eta orduan, bueno, lagun batzuk esan zuten, bai, gogoak zeuskatela ere, bai, batzuk jarraitzeko, eta beste batzuk, bueno, berriak ziren. Eta orduan, hitz egin non, udalarekin, eta utzi ziguten, Urdaneta eskola, bueno, hortizin, badago, eskola publikoan, teorika eskola publikoan, utzi ziguten gimnasioa. Hori dago, bajoiek igualdegiaren ondoan, Hori da ikastola, jakintza, da hori, bai. Baina bestia dago Bustuntzan. Hor fondo, badago eskola bat, bai, hor. Eta, ostras, igandero, 4:30, arratsaldeko 4:30, ara juten ginen, no, lagun batzuk, hola egitera, fíjate, bazkaldu eta gero gustatzen zaigu igual okulo iska egitea, bueno, niri ez, pero jende askori. De repente, oraindik trepa beteta, eta antxaiatzera. Zer egiten genuen? Bazegon, kriston koltsonetan handia, hartua eta gero kriston handia. Eta denok hor esertzen ginen, batzuk etzan da. Eta hasten ginen kontatzen gure gauzak, entxaiatu ordez. Hasten ginen, eta zemoz hastea, gertatu zaitez takizer, eta hola. Bueno, eta gero, klaro, derrepende, oie, hasi beharko dugu entxaiatzen, ezta? Eta, bueno, gero, bai, igual 6etan, arratsaldeko 6etan, oraindik hasi gabe, eta, bueno, hasi beharko dugu. Eta orduan, hasten ginen ja entxaiatzen. Pero, claro, ez zion fundamentu handirik hor, eta egun baten esan nian, aizue, baina ez genukan zuzendari. Eta, bueno, denon artean egiten genuen, ni nintzen como un poco la voz cantante, baina, bueno, pixkat arreatzeko denok, eta egun baten esan nian, aizue, udalarekin itzingo dut ja jartzeko fetxa. Porque, claro, ez badugu jartzen data antzesteko, ez dugu jarriko pilak eta ez, hitz egingo dut. Total, jarri non fetxa bat, eta zen Ordiziko festetan, uztailan die. Hasten dira 24an eta 27 arte. Eta gero, nola egin dezu hori, pero oraindik ez dakigu testua, baina da, pixka, hola, fuerte jartzeko. Zioa jartzeko, Bai, eta, hasi ginen fundamentuarekin. Baina, bueno, eta egin genuen, etxoinea, gogoratzen naizen, cuéntalo tú que tienes más gracia. Súper graciosa, la obra súper graciosa, o sea, ni nintzen prostituta bat. Bueno, gero bideo bat baita bidali dizut, baita. Baina, hemen zen oso gracioso, porque zen hotel bat, eta hor, bueno, historia batzuk ziuden, eta nirea zen, klientearekin, eta orduan, bueno, oso
oso xala da obra, behintzat, bueno, igual ikusteko, igual ez daukazu aukerarik, baina irakurtzeko liburuen, osea, da, gogoratu behar. Cuéntanos que tienes más gracia. Bueno, Alonso Millán, uste dut, bueno, apuntatuta egoteko, esango dizu. Baina, eske da oso xala, ze exito. Zinea dena bete-beteta. Ez dakitea hemen esan daiteken edo ez. Baina, eske sartu zan jende gehiago eta jendea, jarri zuten kartela. No hay entradas. Eta jendea, mesedez utzi sartzen. Jendea lurrean eserita. Pero pasada bate, horregatik esaten deke. Hori ez ezagutzen. Aktorentzat eskertzekoa da tenuoles. Bai. Bueno, dice, nega badakat, momentu baten aktorelanak aldatzea utzita, gero izutuko baina psikologa ere bazea. Zergatik psikologia. Bueno, nik, a ver, honek baita dauke historia, porque, claro, nik bukatu non 8. kurtsoa, no? Primaria, eta esan non, ja ez dut gehiago ikasi nahi, eta nire ama, nola ez dezula ikasi nahi, ez, zuek balio duzu, zu jarraitu, ikasi beharko zu. Institutora joan, bukatu nunko, eta, jazta, eta, baina karrera bat egin beharko zu, besi, honen iritsitzea, eta, pues nik gogo neuzkan edo psikologia, edo bestela derecho, edo horrelako gauza bat, baina jendeari laguntzeko. Bai, nik esaten ez beste, egiten badezeo zer, izateko, beste bati laguntzeko, derecho egiten badezu, defendatzeko, pertsona. Eta psikologia izaten bada, laguntzeko. Arazoren bat edukitzen bado. Eta hor dut egin nuen. Baina, gero, ez dut lan egiten psikologa bezala, baina, nahiko psikologa izaten naiz, ze jende piloak etortzen zaita, gertatzen zait hau, eta, gustatzen zait hitze entzutea eta laguntzea. Nire psikologia ikastea daukat helburu eta muntatzen eta beste galdera bat aktore lanetan psikologia ere garrantzitsua da, ez? Bueno, bai, nik uste dut lagundu daitekela, bai. Baina, nik uste dut batez ere aktore izateko nik uste dut batez ere, bai, zure barnetik. Zure barnea begiratu behar dezu eta hortik atera behar dezu. Edo bestela, batzutan, segun ze tokatzen zaizun lantzea. Agian ez duzu ikusten zure barruan, baina fijatu zaitezke, beste pertsonetan, haiek nola dien, patroia betetzen badu, eta bai, azken finean egiten duzu pixkat ikerketa bat psikologikoa, bai, azken finean hori da, pertsonaia landu behar duzu, bai. Telebistan ere ikusten zaitugu esaterako Gonkale edo Asiberriak telesaietan nolatan telebistara. Pues begira, urte baten, horrein dela urte desente, bai non ikastaro batzuk,
izan ziren kutsillo, hola, pausokan. Bai? Eta, kriston ondo pasa nuen. Bai, disfrutatu nuen. Zien, interpretación ante las cámaras. Eta, bueno. Eta hor nun, deitu ninduten Goenkalen azaltzeko. Eta azaldu naiz, kapitulu batzutan, ez batean, bakarrik, ez. Gertatzen dena da, ja, ez dakize kapitulu ziren, 1100 uste dut ateratzen dintzela, baina, ja ez dakize papera. Baina indet, erizaina bezala, eta, bueno, papera neukan, hola itziteko, eta hola. Gero, psikologa bezala, ere bai, bai, mira, baina, bueno, oberena, niretzat, oso grazioso izan zen, iginon estafadora bezala. Bueno, esan ziaten, bai, bueno, papera zen, hola, pixkat ezkutatuta, jun behar non, no? Hola, bueno, disimulatzeko, bueno, hartu nuen, nire amaren, karo, nik eraman non, gauzak etxetik, digo, bueno, ez dakitea gero emango idaten zehozer jarteko, edo ez. Orduan, nik badazpar ere, eramango bet. Eta eraman non, nire amaren beroki bat, gero bere josteko betaurrekoak. Que bueno, geratzen zitezkidala, que te digo yo, o sea, de morirte. Eta hola, bueno, pues ez dakit, baina arropa hola, mozorrotuta, jo nintzen. Eta nik, claro, iristean ara, esanean, bueno, nik horrelako gauzak ekarri jot, oso ondo, a ber, jarri. Eta, claro, hori egin non, batez ere, orain dela gutxi, atera nintzela beste paper baten. Eta esan non, hor baita, Goenkalen, oza, igual, jo que sei, un kapitulo lehena, pero nik esan nien, digo, a ber, igual konturatzen die, oza, batek, igual esaten du, aiba, pero si hau, ja, atera zen, eta etzen estafadora, porque gauza bat, igual sendagilea, psikologa, bueno, izan zaitezke, no? Baina, edo laguna, edo, bueno, pues berdin da, baina, claro, ja, gero estafadora, ez que puskatzen zon, ja, beste bat, eta hor esan okitakita, mozorrotuta pixkat, eta gaina, estafadora bezala nintzenez, pues hombre, ondo geratzen da, no, olai, como que ez duzu nahi zure horpegia ikustea, no? Eta orduan, bueno, oso graziosorik pasan honor, boa, bai. Gero, baita atera nintzen, Kerman, bai, eta hor, Kermanen fularran. Bueno, Kermanen fularra kapitulua azaltzen da. Eta nolatan Kermanen saioa. Nola? Nolatan atera zinen. Hor? Bai. Pues baita, pausoka... Berdina. Bai, ze, klaro, ja hor besokaten ja nire fitxa eta dena. Eta, klaro, ja, pues pizka fitxatuta nintzen. Orduan, egongo zinen, preguntando huezokin, ez? Pues ez nahiz gogoratzen, horrek. Baina, bueno, eta izan zen, bueno, oso... Eta, azibioiak. Hor zien paperak, eta hola, figurante bezala, baina figurazio testurik gabe, eta hola, oza, igual taberno batean, betetzen, oza, bueno, jendea dagoela, eta hola, eta kajero baten, lehenengo kurtson, oza, lehenengo kapitulotan, ez dakit kajera bezala, uste dute nola, pero bueno, ja, beste denbora, pasada, ja, ja, ahaztu eta bakete. Eta, bueno, gero batez ere egiten dut antzerkia, hola, bueno, nik dauket talde bat, hor, sortu zana hor bizi, jarraitu ginen, hor, eta gero aldatu genuen izena, orain lehen ginen Ordizia.
teatro Ordizia. Horrela. Oye, aquí hay que fomentar el pueblo, Hola. Eta gero ja aldatu genuen izena eta Urrup antzerkia. Bai. Eta, bueno, hor gaude. Eta ja daramagu, pues antzerkin ja 27 urte. Bai. Eta orduan, bai, profesional lanak, bueno, gutxi, baina, desde luego, amateur bezala, pasada ba. Nik beti esaten dut, antzeztu gabe, ezin izango nuke bizi. Nere bizia da, bizitza, dena, eskera maiuskulata. Txispa ematen dira. Eta bestela, nintzateke, ni izango. Hala da. Eta gero, bueno, Ordizin ja, klaro, ezagutzen gaituzten zainbeste, bueno, baita egin dugu, bueno, aurkezle bezala, baita, bueno, eske antzerkia normalen egiten dugu zinetan. Baina, batzutan, bueno, antzerki, kale antzerkia baita egiten dugu, eta hola, aurkezle bezala, ere bai, evento batzutan, adibidez, urtero, badagoak, dantza akademi bat, Ordizin, Ritmo de Luna, eta, bueno, beti eskaintzen duten lana, Ordiziko festetan, eta gero auzo batzuen festetan, eta urte batzuk esan zidaten, aurkezteko, eta super ondo pasatzen hor. Bai, bueno, nik esaten nion, esan, ze mota den, ze dantza mota den, eta, bueno, ze abesti den, eta, gero enroiatzen, nintzen hor jendearekin, nola, oi, no seke, no seke, eta, bueno, oso ondo. Eta gero, bueno, egin dugu ere bai, azken urteetan, azken urte hauetan, Ordiziko emakume asoziazioa elkartea da Kimez. Eta haiek organizatzen dute 25 urte daramate, eta beti antolatzen dute zertamen bat de relatos kortos, ipuin motzak, idaztekoak. Eta orduan, emateko sariak, baita beste lagun bati eta niri esaten digote. Así que, eta horrela. Eta, bueno, ni beti super eskertuta. Gutaz gogora gatik, eta, bueno, hor gaude, eta eskatzen digutena, beti posible izaten bada, beti prest. Beti duintasuna, eta pertsonalitatea, bueno, mila esker etortzea batzuk. Bueno, zuri, nitaz interesatzeagatik. Ze hasieran, esan zen egan, nik esaten, bazilatzen egongo die, eta zuka horri insistitzen, bueno, placer bat izan da, benetan. Bedaleko diego musu handi bat guba ikusiai. Bai, Agur!